Joanen aurretik. Erne, Ia Joseba Mantze honek, Estu ge, no, eso. Baina. Estu ge. Salbatu duten nola. Oain nahiko lan ontzia zuzentzen. Eskerra. Handa orain San Juan. Hala ere. Ere bai eta lortu dute ontzia zuzentzea. Haze eskapa. Arrituta, urko bera arrituta oiuka. Begira. Haze eskapa. Labor guztia zilaka, Pues, haze eskapa. Esperientzia falta da hori, Eta alako giroetan barruko ziagoa askoz ere zailagoa da, kanpokoa baino. Kanpokoa pasa, zabal hartu eta baina hemen olatuak tira egiten du, eta esperientziarik gabeko patroa.